bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Txibato bat zebile gure artean. Gure artean? Bai, txibatoren bat zebilkigu gertutik eta nik harrapatuko iat. Jakin aliteke nola? Nola? Repetidorarekin. Repetidorarekin? Bai, hoxe, repetidora eder bat erosinioan lehengoan Ahmedi. Harekin harrapatuko iat txibato nazkagarri hoi. Izorrau behar diate arki. Zer? Zulatu egin aldeu, Jose Miel. Gasolinik gabe gelditu, banian beldurra. Gasolinik gabe? Modelo honek ez aldauka txibatorik ba? Lehendik ere ezin harrapatuik gabiltzak eta autoan ere txibatoa besterik enikek behar. Bertsoak entzutera? Ai, horretara etorri gaitu. Kaixo, Jose Miguel, kaixo, Jose Luis. Epa. Amorra zitaneok, txibato bat zebile gure artean. Ez, Jose Miguel, ez, gure artean ez. Baina nik harrapatuko iat. Ziurra lago. Bai, hoxe, repetidorarekin. Buenos días, ¿son ustedes los cantadores? Sí. Bueno, ¿y qué es lo que van a cantar? No sabemos. Pues vaya unos cantadores de los cojones. Oiek ituen, ire txibatoak. Oiek? Ez, oiek ez zituen txibatoak. Oiek ez egitek euskeraz. Gure ditxosozko txibatoa, jende horren artean zeok. Baina nik izorratu behar diate arki, repetidorarekin. Aurten ere, gerrikoak estutu beharra izango omen dugu. Hauxe da Imanol Lazkanori jarriko diogun gaia. Aurten ere, gerrikoak estutu beharra izango omen dugu. Ikusten danez aldatu dira, joan den aspaldian planak, gastatu dira diruak eta gastatu dira zer janak, gerrikoz pixat estututzeko ordenak dira emanak, baina berriz estutu behar lehenago estuzuanak. Bajuaren zatarri jasarri, hau da grina betikoa, ura beti da arrastakata, gainekoa da jainkoa, ministro batek agindu zuen, estutzeko gerrikoa, guri jatea galera zita, berak jandeza nahikoa. Zerri alena, harrapatu autorantxe. Harrapatu diat. Seguru? Bai. Eta zuek orantxe bertan ikustea nahi nikek. Honen bila makurtuko den zakurra, uraxe bera duk. Zuek egon hemen, eta erne,
gora bestea. Eta gure ganaz etorre gainera. Hau ezaguna iten zaidak nahi. Honek ez dik saiorik utz egiten. Bai, nik ere ezagutzen diat. Egunon, jaunak, zera, hauser hori zaio Jose Mieli eta jaso egin dut. Bueno, honena berari ematea izango da, eta... Bai, ire zaizeo gantxe repetidora kargatuta. Repetidora? To, Jose Miel, ire partea. Zen nire partea? Nik ez diat lanik egin eta... Lana hik eginde gaur Jose Miel, ire repetidora horrekin. Ez, nik ez diat lanik egin, baina gustura egingo nikek. Bota zapa? Ara zertara iritsi geran, askatasunik engabez. Eta inondik ez baitaukagu, behar horren beste babes. Hemengo gauzak gehien txuenak, biribildurik gezurrez. Eta gu berriz egi pixka bat, aitatutzeko bildurrez. ¿No ha dicho askatasuna? Creo que sí. A ver si viene el casero y nos enteramos. Tarda mucho, le habrá pasado algo. Ikere gozarie behar dek noski? Gozea, gorri? Zure atarian, zeu eta zeure etxea zaintzen dagoen zakur maiteari bi bertso. Ni animali zalea naizta, askorekin daukat pena. Pare bat bertsoz esan nahi nuke, neuk sentitutzen detena. Txakur zalea izan naiz beti, ta ona aitortu dena. Nola txakurra izan dan beti, gizonan lagun honena. Txakurra beti nola izan dan, pertsona baten laguna. Bat badadukat nere etxean, ni ezagututzen nauna. Beti agurtzen nau ni goxoki, zaunka eginez entzuna. Bera da gaixota onalditan, abandonatzen ez duna. Zeote du gorri kaixo ez egiteko, isilik zegok? Ez gorri ez haute hila xeri eintzelakoan. Aizak, erretiratuta alago dagoeneko? Egon beharra zeukagu.
Ez, orain bertan. Bai, oso urgentea dek. Nire bila joango nau. Ba, esaiok edo zain gezur. Andreari esaten dioan aurreneko ere ez duk izango eta. Jakin aliteke zehar raio gertatu zaian alako ordutan oetik jaikierazteko. Oean alintzen ba. Alasetek. Lasai egongo intzeni, oean. Bai, oso lasai, eneukan larri egon beharrik. Etxera etorrita oheratu egina izorduan. Besteetan bezalaxe. Etzegok batere gaizki, lagunak larri eta hi berriz oean, lasai. Larri? Ze gertatu zaik? Aizaki, Jose Luis, gaur bertxotan aritu neopa, irekin. Bai. Eta txakurra gizonaren lagun onena dela, esan diat pa. Bai, ala esan dek, bai. Ba, ez tekegie, txakur batzuk ez ditu gizonaren lagunik onenak. Ez, eta ez idakaldetu zergatik, entzun. Gero zea, politika kontutan sartzen naizela entzun beharko diat eta. Baina nik etzeukat juergarako gogorik. Ni gaur ezin nauk etxeratu, Jose Luis. Ez? Ez, gaur ezin diat etxean lo egin. Baina... Gau pasa egin behar diagu. Eguna zabaldutakoan, etxeratuko gaituk. Baina... Hik ezin de konprenitu, Jose Luis. Asko estimatuko nikek gau hau nire ondotik aldekin gabe pasako bau. Kaixo, Jose Miel, zure zain geunden. Norta ekarri diguzun lagun berri hau? Ba aldakizu bertxotan gazte? Inorrondora hurbiltzen bazan, bazendun 11 zentzun. Otxikan txikien are azkar, urrundi goizendun entzun. Gure etxea defenditzeko, ate ondoan gautegun. Hiltzerainoko leialtasunez, maitatu izan ninduzun. Ze, Jose Miel, kaletarra bezala mendira? Bai, txindokin egon gabeko anauko hain dio, eta lotxagarria dek, Manuel. Beti txindokira begira, eta bertan sekula egon gabe. Jose Miel etzao, kondo. Hemendi pasa eta baso erdi bat edan gabe joatea... Malo? Ze esandik? Txindokira doala? Burutik egintzaiok. Ze, Jose Miel aldi? Bai, gorainoko asmotan. Tontorrera? Bai, sekula eneok izan eta... Ez da ni ere... Hartzaia baino alperragorik etzeok. Egun sentiak iluna barra, berekin dakar derrior. Jaiotzen danak sinez dezagun, eriotza degula zor. Ta egunaren iluna barra, garbi ikusten degu hor. Guztiok sinez behar genduke, guretzat ere badator. Suari begira, ustu egiten zait burua. Umean nintzenean etzegoen telebistarik, eta zenbat ipuin kontatzen zigun amak subajuaren ondoan. Kaixo, Mari. Eskerrik asko, Jose Miel, bisita egiteagatik. Oso ederra zaude horraztu gabe ere, Mari. Baitzarela gozoa, Jose Miel. Nirekin etorri behar zenuke. Ezin dut, Mari. Ni baino berik ez duzu aurkituko horbean. Ezin nahi zurekin joan, Mari. Euskal Herria triste dago.
lan handia daukat. Zatoz noizean behin, Jose Miguel. Nik ere badaukat kontsolatzeko premia. Etorriko naiz, Mari, etorriko naiz. Ze, ez altzatoz. Datorren urtean, Mari. Zure zain egongo naiz, Jose Miguel. Egunon, Jose Miguel, zer modu zorgoia? Oso ondo. Marirekin izketan egon hau. Bai, Txindokiko Mari azaldu zaidak bar. Aspaldian ez zuan ageri. Urte bete barru berriz. Lazkau txiki gizajoa, burutik egintzaio. Egunon, jaunak. Egunon, Jose Miguel. Zemuz, tontorreraino iritsi alaiz. Goraino, aterazak baso erdi bat. Fuerteago igoraino iristeko. Ez aldeek sinisten, nork egintzian basua bart tontorrean. Nik enian basurik ikusi bart, eta begira egon ninduan, ara gora. Ez, atzoan egon ninduan, eta sua eginian, eta surtatik Mari azaldu zitzaidan. Mari? Mari azaldu zitzaiala? Bai, Mari azaldu zitzaidan, eta berarekin joateko gonbitea egin zidan. Baina ezin zen berarekin joan? Urrengo urtean joango neok Marirekin. Datorren urtean Marirekin alde ingo dek orduan, Jose Miguel? Bai, lau zaldik eramandako gurdian. Izarretaraino joango neok Mari ederrarekin. Gizajoa, zoratu egin du bertxotan. Zurrutak aldudik. Ize izan dekori? Alako trumoirik. Mari dek. Mari? Bai, eta orain egundoko txingorra botako dik. Arri, dena ondatu arte. Marik bere horrazea behar dik. Eta bueltatzen espazioak Euskal Herri osoa txikituko dik. Ze uste zenuten, ni burutik nagoela edo. Alprojak, analfabetoak, ergelak. Barruan tristura gorde, aurpegia irri fartzu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.